Bueno, egun hori emozio desberdinaz bizi nun. Gerra garaian nire aitona fusilatu egin zuten. Orduan horrek suposatu zuen nire etxean izugarrizko golpe fuertia, ezta. Orduan etxean zegoen beldur asko oraindikan, beldur hori ez zen jun, eta guk ere beldur handia genuen, militanteak, ze gertatuko zen urrungo egunetan, ez genekien golpe bat izango zen, edo ez genekien ezer. Orduan genuen beldurra eta alaberian poza. Bai? Baina ez dakit zenek agintzen zuen gehiago, beldurrak edo pozak. Franco neri jotzan, esan dezaket, poza sentitu bai, baina beldurra ere izan du genula eta mantendu genula denboretan. Ez egitazko aldaketa ez da gertatu. Hor transizio garaian, demokrazian izenian, gauza asko aldatu dira, azkenian figura horiek, adibidez, Guardia Zibilak eta poliziak eta horiek pentsamentu berdinakik jarraitu dute, eta orduan gaur egun da, zuk borroka bat iten baduzu, berdin da pensionista, berdin da langile borroka bat, feminismo borroka bat, ez dakiz zer, ez baldin badia Guardia Zibilak edo poliziak ere, ordu ertzaina, asmo berdinakin, ez da? Ideologiangatik, kultura desberdinangatik, gauza askongatik, oraindikan orain, ez dugu guretzako demokrazia behartzun bezala eta transizioa behar bezala bukatu. Hauek jartzen baldin badia gobernuan, alegia eskuina, atzera pauso handiak izango ditugu. Eta hori dena izango da, ez dugulako ondo bukatu Franco garaiako egoera hori. Bai, niretzako oraindikan ere askatasun asko falta dugu eta horretan borrokatzen nahi. Nik oraindikan jarraitzen dut, gero bakoitzak herri bakoitzean baditu bere lanak, Saharako gaiakin ere begira ze gertatzen ari den, ez? Ta hori dena Juan Carlosen garaikoa da, Francon garaikoa da. Gobernu espainolak esaten du ez kejatzeko autonomia baten atzetik egon behar dutela, eta hori dena da haren eragina, gaizki bukatutako egoera bat, alegia, ez talako bukatu.